lehenko astean, baina ez gara horrelatuko, gaurkoa ikustera etorri zarete, eta gaurkoa aurkezteko Elisardea poeta maiatzen konturatzailea zurekin da, eta berak aurkeztuko dugu horretu zuzizuna. Egun hor, zuen badakizu ez egia beretan gauden? Maiatzen, eta zer gertatzen da maiatzean Gasteizen? Zuen badakizue poesiaren hilabetea dela? Gasteizen? Ez, enteratzen zarete gaur? Ja dakizu, Eta nola poesia zagatzen ari den hilabete honetan Gasteizen zehar, gaur behentzaz bereziki antolatu dugu ekitaldi bat. Eta hemen ditugu poeta bat, Leire Bilbao, eta ilustratzaile bat. Eta daukagu Maite Urduberria. Zui, irakurtzen duzuenean zer gustatzen zaizuen? Liburuak irudiekin edo irudirik gabe? Irudiekin. Horrezegatik haiek, badakite oso ondo mei zer gustatzen zaizuen. Eta estatu dute, dituzte bi liburu, Leirek azalduko dizuen, eta ikusiko duzue zer ondo pasatzen dugu. Leire eta Maite, arrela. Egunon, jaun-andon txikiak, hemen datoz xomorroak eta piztiak. Ikusi, kontatu, ukitu, kantatu eta marrastu, horretarako balio baitu poesiak. Xomorro eta pizti, pizti eta xomorro, Maite eta Leire, Leire eta Maite, batzuetan xomorro eta pizti, egunaren arabera, bat edo bestea bezala esnatzen gara. Baina, nahi alduzue jakin entzun ukitu eta marraztu poemak? Gaur, animaliekin egindako poemak datoz. Xomorro poemak eta beste piztia batzuk, eta pizti poemak eta beste xomorro batzuk. Txikiak eta handiak. Txikirik hasiko gara, handiak joateko. Zein animalia da txiki-txikia, beltza eta oso langilea? Oso ondo, inurriak dira, ikain. Badakizuen hor idatzi zuen liburua? Inurri tropel batek, inurri kuadrilla batek. Inurriak. Inurri tropel bat, horri zurietan barrena. Abiatu zen, pausos, pauso, letras, letra, liburu hau idaztera. Eta inurriak jantzi joazen gora eta gora letrak hartu eta bidea egiten. Eta bidean nindoan inen, autoan, urkiolan gora Gasteizera etortzeko eta ontza, pumba, ispiluaren kontra, autoaren kontra. Hauxe sustoa. Eta, kontatuko dizuet poema bat, deitzen dena, ontzaren susto borobila. Nola egiten dute tope, kotxe? Katapum-pam-pum egiten dute. Izango duzuen nirekin? Katapum-pam-pum. Katapum-pam-pum. Hauxe da sustoa. Ontzak autoari eman diona. Katapum-pam-pum. Hauxe da sustoa, autoan, aurreko autoari, eman diona katapum-pam-pum, hauxe da sustoa, autoak, zuaitzari eman diona katapum-pam-pum, hauxe da sustoa, zuaitzak, ontzari eman diona. Horregatik da sustoa, borobil-borobila. Nor azizten sustoa ematen? Ez dakigu, autoa edo ontza. Eta ontza? Ontza? Nolakoa da ontza? Gaueko animalia edo egunekoa? Eta nola egoten da gauetan? Begia zabal-zabalk egoten da ontza? Esna egoten da gauetan ontza? Eta nori begira egoten da ontza? Zein lagun dago gauetan zeruan? Ilargia. Eta ontza, bere begi handiekin, hau da ontzaren begia, hau da begiaren zuria eta hau da begiaren minia, dago ilargiari begira.
Zurian beltza, beltzean zuri. Beginini beltza, begian, eta ilargia zeruan. Eta hontzak, gauetan, ilargiari poemak kontatzen dizkio, bai. Poemak kontatzen dizkio, ilargia goxo goteko. Eta esaten dio, ilargi, noiz egingo duzu argi? Begi zurian nini beltza, zuri begira nini. Begi beltzean nini zuri, niri begira zu. Ilargi, noiz egingo argi? Ilargi, betazalak itxita lodagi. Baina batzutan poema kontatzen dizkio, eta beste batzutan kantatu egiten dizkio, eta kantatzen dizkio. Ilargi, noiz egingo duzu argi. Ilargi, noiz egingo argi. Begi zurian nini beltza, zuri begira nini. Begi beltzean nini zuri, niri begira zu. Ilargi, noiz egingo duzu argi. Betazalak itxita lodagi. Eta orduan, ilargia joaten da, lotara, izten ditu begiak, egiten du lo. Eta hurrengo goizean, belar artean, agertzen dira beste animalia batzuk, gauean parrandan ibili direnak. Ze animalia dago parrandan ibiltzen denan salto belarrean, eta gustatzen zaiona ardoa eta letxua? Ze animalia da? Kir. Ze animalia da? Kir. Kilkerra. Eta kilkerrak gauetan ere kantatu egiten du. Eta kantatzen du, kir. Ia, esan zuek. Kir. Kilker bat dut bihotzean. Kir. Uda zein leku hotzean. Kir. Ardo eta letxugari, kir. Aritzen zaio kantari, kir. Neguko ilargiari, kir. Urma elendiztirari, kir. Aizearen irriari, zuaitz ostoen dantzari, gauari eta goizari, azkenik eguzkiari, kilker bat dute bihotzean, isiltzen dena goizean. Eta, ara, kilker bat, hemetxe, Maite, maira joan da. Eta Maitek azalduko digu nola egiten den poesia letrekin aparte. Kaixo, hemen egin behar dudana nire marrazkia da. Hau nire autoria da. Ikusten duzue? Bai? Nire hilea pixkat horraztu gabe beti bezala. Sudurra pixkat handia. Eta kaixo esaten dizuet. Ni, Leirek, poesiak abestu eta kontatu egiten ditu, eta nik aurrean dituzuen liburu hauetan poesiak kontatu egin ditut, baina beste modu batean, marrazkiekin. Ni ilustratzailea naizelako. Badaki norbaitek zer den ilustratzailea izatea? Inork ez?
nik zuek bezalaxe goizero altxatzen naiz, pika kostatzen zait altxatzea, eta lanera joan beharrean, nik mahaian esertzen naiz eta marrazkiak egiten ditut. Liburuetan marrazkiak eta beste lekuetan ikusten diren marrazkiak. Gustatzen zaizu ez zuei marrazteak? Bai? Eta gustatuko litzaizuke zuen lana ilustratzailea izatea? Baditu alde txarrak baita ere, baina ni gustatzen zait egunantzean marrazkiak egitea. Baina niretzen nire lana ez da bakarrik marrazkiak egitea. Nire ere istorioak kontatzea gustatzen zait. Zuek kontatzen dituzte istorioak? Batzutan? Eta nola kontatzen dituzu istorioak? Idatzi egiten dituzue? Edo agian aitatxok edo amatxok oera zoaztenean kontatzen dizkizue istorioak? Eben marrazten ari da izena? Mutiko bat da. Eta mutiko hau eskuan liburu bat da. Ikusten duzue? Xomorro poemak eta poemak liburua ahoz goran irakurtzen ari da. Niri gustatzen zait historia kontatzea baina marrazkiekin. Hemen nago berriz. Eta ni kalean nagoenean entzuten ditudan historiak apuntatu ordez, marraztu egiten ditut. Eta orduan beste historio batzuk bururatzen zaizkit. Eta saiatzen naiz, marrazkien bidez, historioa kontatzen. Zuek kontatzen dituzue marrazkiekin? Inork? Etxean marrazten duzue? Eta zer gustatzen zaizue marraztea? Ni askotan kafetegira joan, eta belarria ondo jarri, eta ondokoak kontatzen duen entzuten dut, eta marraztu egiten dut. Eta gero etxera joan, eta marrazki horrekin beste marrazki bat sortu, eta adibidez komiki bat egiten dut. Zuek egiten dituzue komikiak? Eta zer erabiltzen duzue marrazteko? Arkatzak. Zer tresna gehiago? Arkatz bat marraztuko zen. Margoak. Ze koloretako margoak? Eta ni erabiltzen ari naizen orain zer da? Errotula baniko marraztuko dut da. Eta zer gehiago erabili daiteke marrazteko? Papera. Ni paperak erabiltzen ditut. Baina batzutan beraien gainean marrazteko eta beste batzutan mozteko. Adibidez, nire amari argazki zarrak lapurtu, argazkiak moztu, eta horrekin marrazki berria sortzen ditut. Hemen paper puska bat, hemen argazki bat hartuko dut. Erabiltzen dituzue zuek argazkiak marrazkiak egiteko? Ez duzu ikusten? Marrazkiak egitea argazkiak erabiliz, kolaxea deitzen zaio. Kolaxa. Entzuna zenuten hitz hori? Bai? Niri gustatzen zait kolaxeak egitea, argazki zarrak hartu eta horiekin animali berriak sortu ditzakedalako. Pizti berriak asmatzen ditut. Eta batzutan marrazteko ere bai ordenagailua erabiltzen dut.
zuek erabiltzen duzu ordenagailua? Edo iPad edo horietakoak? Nik ordenagailua hartu eta eskuz marraztu dudana, eskaneatu egiten du. Edo zuzenean ordenagailuan marraztu. Eta niretzat, historia kontatzeko oso garrantzitsua dira koloreak. Zeren ez da berdina kolore bat erabili edo beste bat. Zen beltza erabiltzen badu, zer uste duzu kontatu nahi dudala beltzarekin? Zuentzatzen da beltza. Gaua, tristura batzutan. Eta gorria erabiltzen badu, zer izan daiteke gorria? Batzutan odola, edo lotxatuta gaudenean gorritzen gara, ez da? Eta urdina? Zerua. Eta hemen liburu hauetan urdina erabili dut baita ere, itsasoko animaliak marrazteko. Urdinez marraztu ditut itsasoa urdina edo berdexka delako. Eta guzti honekin, poemak egiten ditut. Poema liburu bat egin dugu, poemaz betetako. Neirek poemak idatzi ditu hitzekin, eta nik marrazkiekin. Neirek hitzak nahasi eta irudi berria sortzen ditu gure buruan. Eta nik marrazkiak, argazkiak, paperak nahasi eta pizti berriak sortu nahi izan ditut. Adibidez, marrazoaren historia kontatzen duenean Leirek, hortz klinikara doan marrazo baten historia kontatzen du, eta orduan nik aginen argazkiak hartu eta aginekin marrazoak sortu nituen, erakutsiko dizkizuet gero. Nahi baduzue, orain Leirerekin poema batzuk abestu, eta gero xomorro poema batzuk marraztuko dizkizuet, eta zuen laguntza beharko dut baita ere, bale? Euli bat, ikuste duzu euli bat hemendik? Hor jarrita gara izenean kontatu dit, maite minduta dago herria. Ze pasatzen zaigu batzutan ispiluaren horrean ikintzen garenean? Inorren maite mindu alda ispiluaren begira? Euliaren maite mintzea. Urrundik ikusi zuen, eder eta beltz, ego bizkor, begi zabal, antena lerden. Ziztu bizian, beraren gana joatea erabaki zuen. Eder eta beltz, ego bizkor, begi zabal, antena lerden. Hau zabalik joan ere beraren gana, musua emateko prest. Eder eta beltz, ego bizkor, begi zabal, antena lerden. Eta eman ere, eman zion, ozen zaratatxu indarrez, izpiluari muturrez. Eta nola gertzen dira eguiak edo izpiluari musu emonda gero? Hankaz gora? Ikusi alduzu izpiluari noiz euli bat hankaz gora horrela? Hori pasatu zitzaion, euliari maite mindu egin zela bere buruarekin. Eta baldauka zuen animaliarik etxean. Inok baldauka txoririk, edo aitonak, edo amonak, edo osabak, edo izebak, baldauka balgoian kaiolan txoritxo bat. Ez? Inok ere ez? Nire amonak eta nire aititak eukitzen zuten kaiolatxoan txori bat, birigarro bat kantatzen zuena zoragarri. Eta behin joan nintzen aitonari bisita egitera, eta hauxe pasatu zitzaidan. Aitonak txori bat dauka balkoian, txiri-txitxio kaiolan. Egunero ematen dio alpistea, naiz eta ezaguna den bere despistea.
Txistua jotzen erakusten dio goizero, rabia eta rokero bolero, aitonak esaten ditzarrikan, ea nizako zen bisitan, gehitzen du birrikan, etorri bisitan. Egun batez joan nintzaion, abixatu gabe. Etxeko atea zabalik zegoen, parez pare. Sukaldean aurkitu nuen, txoria, luma eder diztiratxu paparlogia. Zu bizitatzera etorri naizona? Non zaude, aitona? Non zaude, aitona? Eta han aurkitu nuen balkoian, sarturik kaiolan, txoria sukaldean, aitona kaiolan, txoria sukaldean, aitona kaiolan. Alabazan ez bazan, zarradilla kalabazan. Eta aitonaren etxera joateko, espilarak igatzen igotzen ditut nik, baina nire etxera joateko ascensorea. Sartzen zarete inoiz, ascensore zoro batean sartuak zarete inoiz. Ez? Beldurra ematen aldizute ascensoreek? Ez? Batenez? Ondo konpontzen zarete ascensorean? Ba, gure etxean badago ascensore xelebre bat, deitzen dioguna ascensoroa. Bai, ascensoroa. Eta esaten du, etxeko ascensoroa, dardartia zoroa, beti izketan doa, kaiolako loroa. Etxeko ascensoroa, dardartia zoroa, beti izketan doa, kaiolako loroa. Gora edota bera, botoien arabera, behin sartzen bazara, ezetz berdin atera. Etxeko ascensoroa, berritxua eroa, beti nahazten ditu, 6 eta 0. Ez baduzu nahi aspertu, ascensoroan sartu, beko solairuan barik, teiatuan agertu. Etxeko ascensoroa, alaia buberoa, beti izketan doa, gure kuskuseroa. Holako ascensoreak ditugu etxean, ematen dizkigutenak sorpresak. Baina horren, Maite Burdina aipatu du eta galdera bat bota bat dizuet. Zenbat arrain ezagutzen dituzue zuek? Ia, zenbat arrain? Legatza, olagarroa, zer gehiago, esan? Ezarete animatzen esaten arrainik karo? Nik ostakoa naiz ondarrukoa eta zuek hemen barrukoa, baina jago duzu arraina ez da. Zer arrain ezagutzen duzu, zer arrain gustatzen zaizuen? Izokina txiriak ez? Hauek leherrekak maite, ez dute arrainik ezagutzen. Nik kontatuko dizuet, arrainak. Arrainen, 10 txikia. 10 txikia, aber, bisigua legatza, 7, berbela sardina, 6. Bisigua legatza, berbela sardina, muxarra txitxarroa, dontzella lupina, korrokoia lantzoia, liba izokina, papardoa zarboa, erla barbarina, itxaskabra panekata muxu martina. Horra hor, arrainen 10 txikia. Eta Maite, zerbait marraztu nahi aldi guzu, zerbait poetik
Ni berean bere zein den erakutsiko dizuet. Xomorro poema bat marraztuko dut, bat edo batzuk, bale? Eta gero, nahi baduzue, zuen laguntza beharko dut. Bueno, hau askotan gertatzen zaitetxean baita ere. Lanean hasi eta eskoak egingo egin. Zuei ere bat gertatuko zaizun, ezta? Bueno, hori gutxiaren burua da, eta orain gorputzei piniko dio. Eta gutxi gora bera, enkajatu egiten du. Eta untxi izateko zer jarriko zeniokete? Zer dauka handia untxiak? Belarriak. Belarri guztiak marraztuko dizkio. Zer? Belarriak. Untxiak dirudi edo ez. Eta orain bigotea. Untxia saltoka. Bueno, eta azkeneko bat egingo dut. Eta ia behatzak zikina dozkadanez, hori aprobetxatuta asmatutako xomorro bat egingo dut. Behatzak zikina. Burua egingo diot, zuzenean. Eta tintak ez du. Bueno, hori xomorroaren burua eta gorputza izango da. Orain, hankal luze batzuk. Antenatxo batzuk. Begi handiak, egingo dizkio. Eta arkatzarekin egatxo batzuk egan ari delako. Hori, ez da asko behar, xomorro berri bat asmatzeko. Agian ez da polita, baina, bueno, bada xomorro bat egan ari dena. Haze xomorro polita maite. Eta ni arrainekin bueltako aginek. Lehen, arrainak ere kontatu eta txitxarro bat atuna aztu zaigu. Nola da posible txitxarro bat atuna, haindan komuna? Badakizue, zelakoa den txitxarroa eta zelakoa den atuna. Gutxi gora. Eta zer da arrokeria eta zer da tuntunkeria? Hori hobeto ez dakin. Baina kontatuko dizuet historia bat, txitxarroa eta atuna itxasazpian, itxasondoan aurkitu zirenekoa. Txitxarro arroak eta atun tuntuna itxasondoan egin zuten tupust. Izatxez izatx, egalez egal, muturrez mutur. Hau atun tuntuna, esan zuen txitxarroa. Hau txitxarro arroa, atuna. Tematu ziren, batak A, besteak E. Ingurua burbuiez, bete arte. Bapatean, zarea, arrantzaleen zarea, erori zitzaien gainera. Nola handikakea? Zuloetatik joan ziren laster, arrokeria eta tuntunkeria. Eta joan ziren joan ere, itxasakonera. Zarean gora ordea, irten ezinik harrapatuta. Elkarrekin abiatu ziren, izatxez izatx, egalez egal, muturrez mutur, txitxarroa eta atuna. Eta arrainak, arrainak, ez zaret ez duek arrainen zaleak. Baina behiak, zer, gustatzen alzaizkizue behiak. Bai, eta nolakoa dira behiak? Arrak edo emeak? Nolakoa dira behiak? Ezta? Eta posible da bi behi elkarrekin maite mintzea? Bai gero. Behi, bi. Behi, bi. Nola deitzen dira behiak? Ba, hauek deitzen dira Josefina eta Lupita. Kontatuko dizet historioa? Ba, baziren behi, bi behi Josefina eta Lupita. Errape eder, larru zuri beltz,
lasai eguzki begitan. Kontxo, baziren behin pinta, 8, Josefina eta Lupita, 8, Errape Ederlarru Zuribet, 10, lasai eguzki begitan, 8. Aipa, kopla bat da, eta? Ai, hausnartzen ari nintzen. Behiak bezala. Baziren behin pinta, Josefina eta Lupita, Larru Zuribez, Errape Eder, eguzki begitan. Goizeko belarra janez, larrua babez, egun osoa pasatzen zuten, zezen beltzen gandik ies, hausnartu eta hausnartu, lasai nahi dute arnastu, erabaki bat buru bihotzez, ta adarretatik hartu, inori egin gabe kasu, mu eta mu, pausu, igaro zuten baso iluna, mu eta musu, baziren behin pinta, Josefina eta Lupita, mu eta musu, eguzki begitan. Ai, maitasuna, zer pasatzen da maitasunarekin? Enamoratuta zeudela behiak, eta amodioak zer egiten du? Itxutu egiten du amodioak, eta zer animaliagatik esaten dugu itxua dela? Lurrazpitik ibiltzen da, zuloak eginez, erderaz topo, baina euskeraz, satorra. Kontatuko dizuen satorrarena edo nola itxutu zen satorra? Zuloak sator bat dauka, satorrak zulo bat dauka, zulo bat bihotzean, eta saiatzen den bakoitzean zuloa egin zionan bilatzen, lurrekoak eta bihotzekoak joaten zaizkio handitzen. Satorra itxu dago, amodioz itxu, ez duelako aspaldi, zuloa egin zuiona ikusi. Ez ote dabilen, zulori zulo, beraren gandik iesi. Ai zulo nire txikia, amodioa du bihotzean atxikia. Lurrean zenbat eta zulo gehiago egin, bere bihotzekoa ezin du desegin. Azkenean hainbeste zulo egin ditu, zulo bakar bat gehiago ezin zaiola kabitu. Ez ote den pena, satorrarena. Egunak eta gauak zuloak egiten, ez dela erreza jakiten, ez ote dabilen aldrebez. Amodioaren atzetik edo, amodioari ies. Zer maite? Bueno, nik xomorro batzuk egin ditut, baina gehiago egin nahiko dituzke, baina nahiko nugu niri ideia bukatu zaizki norbait animatuko da niri laguntzen. Honara etortzen baditut hemen, argazki pilo bat, mozteko, argatzak, ezabagomak, estampazioak egiteko, norbait animatuko da xomorrotxo bat egitera? Nor animatzen da, maite bi xomorro bat marraztera? Txikia edan diez, daiteke. Edo elkarrekin etorri, Berderduna eta zelaita? Beka, pasatez? gurasoak etorri gaitezke, ere baduten. A ber, hemen papera daukagu.
Zuk hasiko zara? Zerken ari nintzen hemendik barrura, bale? Ikusten duzu ronboro bintxo hori? Baina, badaukazu argazkia. Paper zatia. Pintaz. Eta letraekin ere bai zerbait egin daiteke. Zerekin hastea. Hartzen duzu. Baina, batzu itzasteko. Gero guztiek, ez dago leku asko, alba duzu, hemen. Bale? Guztiek ikusteko. Urbidoan ara nahi baduzu, hemen ikusi daiteke baita. Nik lapurkizu nahi baduzu zerbait mozten. Arkatza, aldeko arkatza normalik. Hau arkatza da. Eta horreika. Nahi baduzu errotula gail bat normalik. Zein da zure izena? Xiara. Zerbait gehiago egin nahi duzu? Honen, badauka pantaila bat eta da, nahi duzun argin dezakezun eskuz? Ez dago, ongi dago aizki. Asi morrozi bat. Txalo bat egin duzu. Eta hori, itzerekin hasiko zara. Begira, agian ez duzu nire bezala zikindu nahi, baina bestela ere badaukat hemen, agian etxean egin duzue. Hau ez goma bat da, goma bat, forma borobila mandio eta berronekin zikindu eta borobiltzak egiten ditu. Baina, bueno, hori aukera bat. Untxiak eko guztiak. Arraiaren puzkana. Ya está, vale. Gero txapa egingo dugu? Vale. Pixka eta, ja. Hori. Zer gertatzen zaio horri? Gero zaitxusia. Pixkat bai. Igual dago zaitxusia. Bueno, itxusiak ere egon bagaude. Zaitxusia delako. Claro. Bakarrik. Badaude kolore gehiago estanpatzeko, baina bueno, zen pixkat lehorrak igual. Bea. Hemen arkatzak, koloretako arkatzak. Ikusten dut inorrek ez dituela behatzak nire zala zikindu nahi, Lasai, ez zaiz
du ikusten. Bakarrik hemengo ikusten. Zein du zure izena? Amets. Amets, Nola? Peio. Peio. Hemen, jarri ditut. Bueno, nahi baduzu marraztu, ez dute beraik ikusiko baino. Badauzkadot hemen argazkiak, letrak, edo zu marraztu dezakezu zuzenean arkatzekin. Letrak hemendik letra bat hartu eta hor zikinduta ere ikin daiteke. Ja, ez ditut. Uste nuen ez zinetela animatu behar eta ez dut asko karri. Itxasteko hemen. Euri zaparra da, karakolak bere, etxea dulaga. Euri zaparra da, zugelangarea, bustana biztara. Euri zaparra da, lurrazpitik gora, zizare hila da. Euri zaparra da, neu ere arraina, bihurtu naizara. Euri zaparra da, aterkia itxi, mingaina, atara. Eta eban euria. Eta azkena, barre egiteko poema. Nola egiten da barre? Ja, eta barre egin behar dugu txapa hartzeko. Orduen, eta orain, irri barre eder batekin, txapen bila. Eskerrik asko.